Bermeoko udalak Berton Merkatari Elkartearen eta Benito Barrueta Arte Elkartearen laguntzarekin batera, adintarte desberdinei zuzendutako marrazki txapelketa abiarazi zuen COVID-19ak ekarri zuen konfinamendu garaian. Helburua, itxiera garaiura, modu entretenigarriago baten pasatzea eta sormena lantzea. Horixe zen helburua. Etxeko bendanatik Bermiori kikuke marrazki txapelketan parte hartu zuten herritarrei, euren lana gordetzeko eskatu eta horiekin erakusketa handi bat antolatu da herrian zehar. Margolan hauek herriko zenbait dendetan jarri dira eta herritarrak egun hauetan zehar euren erakusleioetan ikusi ahal izango dituzte. Honen bestez, 6 kategorietako 54 lan egongo dira ikusgai, egunotan honako Bermeoko denda hauetan. Mundo Mobil, Keramika Urresti, Espert Goiko Etxea, Intxare, Seine, Decoraciones Rafa, Bermeo Óptica, Espert Toja, Baby, Ortoiturri, Kilima, Marian Lentzeria, Miise dende Maria Artea, Zaindu eta Lanaz Kontxi dendetan. Antolatzaileek herritarrak erakusketa ikustera gonbidatu nahi dituzte eta bide batez herriko saltokietan erosketak egitera.